Jon Irola Ibarko alkateak Alfitra bizitatu zuen joan den ostiralean hiriko kolektibo musulmanaren ordezkari sozialen gonbidapenari erantzunez. Urkizuko dorretan dago topagune eta kultur zentro berria aurretik zentro medikoa zegoen lekuan. Ramadaneko borondatezko baraguaren haustura ospatzera gerturatu ziren Iraola eta Soni Artxeli gizarte zerbitzuetako zinegotzia hiriko erakunde ordezkariak, elkarteak eta bizilagunak bildu zituen ekitaldian. Es un acto que juntamos a diferentes instituciones, colectivos, asociaciones para compartir un momento de convivencia, de cohesión social, para intercambiar experiencias, sobre todo en el tema de la convivencia y la cohesión social. Joan den urrian inauguratu zen Alfitra zentroaren eskutik, Eibarko komunitate musulmanak integrazioan eta bizikidetzan aurrera pausoa ematea espero du. Azken hamarkadetan komunitate honen hazkundeak behar sozial eta kultural berriak sortu ditu, eta zentroaren asmoa erronka hauei ekitea eta kolektibo desberdinen arteko aditzea sustatzea da. Lider komunitarioek eta eragile sozialek bultzatutako proiektua topagune bilakatu nahi da, elkarrizketarako eta elkarlanerako espazio bat sortuz. Herritarren bizikidetza hobetu dezaketen errekurtso eta zerbitzuetara heltzea erraztea, hezkuntzara zuzendutako programak eta aholkularitza soziolaborala eskaintzea eta familiei babesa dira bere helburuak. Queremos un local que esté un poco más abierto que la mezquita, que se puede hacer los oratorios o los rezos de vez en cuando, no todos los días, pero que aquí lo que solemos hacer actividades de tipo más cultural que religioso. Si queremos que sea un centro abierto, que puede tener acceso a cualquier persona, que no hay una limitación en el momento del acceso, y hasta el tipo de las actividades que no son solo actividades religiosas. Identifikatu den erronka nagusietakoa hiriko gazte musulmanen eskola porrot tasa da. Honi aurre egiteko, Alfitrak hainbat ekimen jarri ditu martxan, besteak beste ikasleentzako laguntza klaseak, arabieraren irakaskuntza eta orientazio akademiko eta profesionala. Honen bidez, gazteei beren heziketarekin jarraitzeko bitartekoak eskaini nahi dizkiete, beren lan aukerak handituz eta horrela gizarte bazterketa egoerak saihestuz. Mezkita bat ez dela eta erlijio elkartekin lehiatu nahi ez dutela azpimarratu dute Alfitratik. Dagoeneko egiten den lana osatzea eta oraindik bete ez diren beharrak asetzea dira bere misioak. Bere izenak, Alfitra, gizakiaren berezko izatasunari dagokio, eta adiskidetasuna eta aurrerapena idazteko horri zurien sinboloa da.